Egun hon, tubazez eh, lantegin aurrean gaude, enpresa horren eh, agintariek plantillaren sati handi bat eh, erabaki eh, botatzea. Eta bertako langileek ia sortxi jabeteko greba egin zuten. Greba eredu agarria izan zen. Greba horrekin irabazi zuten. Greba horrekin enpleguak berrezkuratu zuten eta soldatak hobeto zuten. Borrokak merezi duenaren adibiderek onena dira tubazeseko langileak. Eredu, eredu, izan dira, Euskal Herri osorako. Eta EH Bilduk babestu eta defenditu genun langileak. EH Bildu beti izan gara, egon gara eta egon gara langile klaseren alde. Beti kalean eta erakundetan, lan eskubideak defendatzeaz eta hobetzeaz arduratu gara eta arduratuko gara. Hala egin dugu Madriden. Madriden ere, adibidez, lan ikuskaritza tenplegu erregula zino espedienten gaineko lan kontrola berrezkuratzea lortu baitugu, justifika zinori gabeko kaleratzeak ostopatzeko beste gauza entartean adibidez baita ere, deslokalizazioak zaiesteko niurriak eta gure lurraldea hausten duten enpresei lortutako laguntza publikoak itxultzeko, bete beharrak ere lortu dugu Madriden. Estamos hoi aquí en Tubacés, una empresa que decidió despedir a gran parte de la plantilla, y en la que sus trabajadoras, trabajadores, comenzaron una huelga ejemplar de casi ocho meses. Con su lucha ganaron y consiguieron no solamente la readmisión, sino que consiguieron también una mejora salarial. Son el mejor ejemplo de que la lucha merece la pena. Un ejemplo para toda Euskal Herria. EH Bildu, estuvimos, apoyamos y los defendimos. Siempre hemos ido a Chevildu, hemos estado y estaremos al lado de la clase trabajadora, siempre, en la calle, pero también en las instituciones. Siempre hemos velado y velaremos por la defensa de los intereses de las trabajadoras y de los trabajadores. Y así lo hemos hecho también en Madrid. Hemos logrado, por ejemplo, recuperar el control laboral sobre los seres por parte de la inspección de trabajo para dificultar precisamente los despidos injustificados, y, o hemos tenido otros logros, por, como por ejemplo conseguir medidas para evitar deslocalizaciones y obligaciones de devolver ayudas públicas obtenidas a las empresas que abandonen nuestro eh, territorio. En eso hemos estado y en eso vamos a estar. Muchas gracias. reconocimiento hoy. Hemos demostrado que nosotros cumplimos con nuestra palabra y que siempre, siempre anteponemos las necesidades y peticiones de la clase trabajadora por encima de cualquier interés partidista o particular. Pero no es suficiente. Los trabajadores y trabajadoras vascas necesitan y merecen mucho más. Por eso nos comprometemos a trabajar todo lo que sea necesario para que esta vez sí se puedan recuperar todos, repito, todos los derechos laborales arrebatados por la reforma laboral del Partido Popular como los 45 días de indemnización por despido, los salarios de tramitación, el respeto a los convenios propios, poniendo fin a la estabilización forzada y sumando nuevas medidas para poner fin a la precariedad juvenil, la brecha salarial de género o la reducción de jornadas sin rebaja de salarios. Y sí, debemos aumentar los salarios, porque la carestía de la vida sube y sube mucho, pero los salarios no. Por ello, reclamamos el reconocimiento y la creación efectiva del marco vasco de relaciones laborales, para, gracias a la fuerza sindical existente aquí y gracias a la fuerza de la clase trabajadora en su conjunto, asegurar convenios, condiciones y salarios dignos. Por eso, pedimos a todos los trabajadores y trabajadoras que confíen en nosotros y en nosotras para avanzar en el respeto y mejora de sus derechos laborales, de su salario y de sus condiciones, porque en Euskal Herria Bildu no les fallaremos. erakutzi dugu gure hitza betetzen dugula eta beti, beti langileen behar, beharrak eta eskaerak interes alderdikoi heldo partikulararen gainetik jartzen ditugula. Baina egindako lan guzti hori ez da nahikoa. Euskal langileek gehiago behar eta merezi dute. Horregatik gure esku dagoen guztia egiteko konpromisoa hartzen dugu. Peperen lan erreformak kendutako lan eskubide guztiak berreskuratzeko, ala nola kalte ordainek, ordaineko Berrogita bostegunak, tramitazio soldatak, hitzarmen propioak lehenestea eta gazteen prekarietateari generoko soldata harrakalari edo lan aldi burrizketak sustatzeko neurri beharrak geituz. Eta soldatak igo behar ditugu. Bizitzaren garestitasuna asko igotzen delako. Soldatak ordea ez. Horregatik lan harremanaren euskal esparrua aldarrikatzea eta benetan sortzeko eskatzen dugu hemen dagoen indar sindikalari ezker, langileen indarrari ezker, hitzarmen baldintza eta soldatak duinak ziurtatzeko. Horregatik, langile guztiei eskatzen diegu gugan konfiantza izan desatela beren lan eskubideak, soldata eta baldintzak errespetatzen eta hobetzen aurrera egiteko. Guk ez dugu utz egingo. Y estaría.